noche suya, ¿no? Ahí además en la sede de Kodak, que son quienes inventaron la máquina digital y la ocultaron para no perjudicar a la fotografía analógica, ¿no? O sea, tiene ese valor. Baina, aurrera, a ver, oso, bai, berdinak, conforme. Bueno, asmoa zen Leirek Inglaterran egin zituen lagunei getxo erakustea, ezagutu zezaten. Bizkaiko zubitik oso gertu bizi gara eta hango argazki batzuk bidali zizkien berak. Baina pentsatu genuen inguruan zer beste gauza interesgarri zeuden erakustea eta ondo egongo zela. Eta olase, hasi ginen. Getxotik era virtualean paseatzeko aukera ematea izan zen asmoa bere lagunek ezagutu zezaten. Eta bera ere asko inplikatu zen, baina gero bizitza propio hartu zuen Getxo Web proiektuak. Bai, oso lan azkenean, osea, proiektu oso berezia zen eta lan asko hartu egin genuen, ezta. Baina esperientzia oso polita izan zen eta familia gehiago batu zuen. Ze proiektu familiarra laguntzarik gabe da eta jakina berriro egingo genuke agian gure ilobeak. Agian. Egin izan ditugu beste proiektu, familia proiektu gehiago ere, baina, bueno, asko gustatuko litzaiguke eta gomendatzen dut beste familia edo ez dakit egiteko. Bueno, oso esperientzia polita, anekdota pila bat elkartu dute, baina, bueno, momentu honetan, rekonozimendu honek, pues, ekarri, barkatu, bueno, zerbait, lasai, bueno, bueno, ez dakit, agian amatxu, zergatik zugo, hobeto, ni baino hobeto hitz egiten duzu euskaraz, baina bueno. Bueno, a ver, berriro, bueno, espera, a ver, itxoen pizka bat. Errepikatu galdera, mesedez, bueno. Bai. Bai. Bueno, egun haiek oso guretzat printzipioz divertimento hutsak hutsa izan zen. Gomendatzen dizuegu bideotxo bat oso laburra eta han agertzen dira Leire eta Aitor esaten, bueno, koetxo web, bizitatu, mesedez, baina risas, bueno, barre egiten eta oso divertimentu izan zen, baina gero agian perfila edo zerbait aukera komertziala ere asmatu dugu, baina ezin, hori ezin zen posiblea garai hartan eta gero 10 urte barru pues, Google ondo egin zuen pues, inteligentzia artifiziala, artifizialaren bidez eta bar.
Bai, horrela zen, ez aldrebesa. Batxutan galdetzen galdetzen dit, hori nola lortu duzu hori, eta ez berak gure proiektu, nire proiektua aurrera eramaten dugu, eta lehen bai lehen, osea, altxatu eta kale-eskale paseatzera. Bai. Bueno, principios hori zen prueba irrefutable, o sea, hori probatzen duela Aitor behintzat bera eta argazkilari bat hor zegoen, o sea, kale guztietan, Getxoko kale guztietan, eta ez zen erraza, iru bueno, azkenean markatu, bueno, pila bat kale dira eta hor zeuden, geuden. Gero bueno, printzipioz irudiak babesteko ez beste web edo ez gure identitatea ez lapurtzeko. Eta beste arrazoia zen, pues, batxutan ertzaintzari azaldu behar diogu zer egiten ari ginela. Eta hori zen, pues, aitak bere semea argazki bat ateratzen, baina kale guztietan eta eskina guztietan hori argazki bat atera garai hartan neguriko kalean edo aretako kaleak ez zen hain erresa, batzutan azalpen bat eman behar dio. Bai. Bai, bai, bai. Horrela, bai, bai, bai. Getxoweb.com Google Street View-ren aurrekaria da. 10 urte lehenago sortu genuen. 1985-tik 1988-ra osatu genuen guk, eta Google Street View agertu zen 2005-an. Eta ez herrialde edo guztietan. Getxon Google-en kotxea agertu zen 16 urte geroago. Orduan guk bueno, asmatu edo aurrekaria izan ginen geoposizionamendua duen navigazio orria. Baina, bueno, bere kalitatea, bere kalitatea, argazkiren kalitatea, eta, bueno, bere navigazio sistemarekin, eta baina hori asmatu genituen, bai.